Gema Zabaleta, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri. Eskerrik asko. Pozik, atzo? Bai, oso pozik. Giro festan zegoen, posa handia, jende ugari, orduan eguna oso polita izan zen. Bai. Ja, zu bezalako diferente asko zegoen, diferente esan nahi dut, sozialistak, edo... Bai. Bai? Bai, baina nire ideia ez da, nire iritzia ez da berria. Ni beti defendatu dut gauza bera. Nik sinatu nuen ahotsaren dokumentoa, Ainhoa Aznarekin eta beste emakume batzuekin, gauza bera defendatu genuen. Orduan nire iritzia hori da, eta nire iritzi ikuspuntu desberdinetik dator. Ni naiz independentista, ni naiz abertzalea, baina ni ezkertia naiz. Orduan, ezkerreko alderdi guztiek defendatzen dute erabakitzeko eskubidea. Hemen, Euskal Herrian, baina edozein munduko lekutan. Azken finean, printzipio politikoa da, printzipio demokratikoa, baina ezkerreko printzipioa. Ja, baina Partidu Sozialistak ez du horrela ikusten. Bueno, Partidu Sozialistan agintzen dutenek. Bueno, hori da bere problema. Claro, momentu honetan, azken hauteskundearen, Europako hauteskundearen, irakurmena ofiziala esaten du, boto sozialistak joan dira ezkerretarantz. Orduan, zer gertatzen den alderdi politiko guztiek, ezkerretik, ezkerretaren alderdi politiko guztiek defendatzen dute printzipio hori. Orduan, izan dugu problema, bai, alderdi sozialista. Norbaitek bronka bota dizu? Partiduan? Ez. Edo badakite Gema Zabaletak beti diferente pentsatzen duela? Bueno, beti defendatzen dut edo saiatu nintzen defendatu gauza bera, printzipio bera eta koherentzia defendatzea batez ere. PSE barruan zuk bezala jende asko pentsatzen du? Nik uste dut baietz. Ja. Zoritzarrez, eta hori gertatzen da politikan, bai? Gauza bat da diskurso ofiziala eta beste gauza bat da errealitatea. Eta nik uste dut sozialista ugari pentsatzen dugu eta defendatzen dugula hori, no? Eta niretzat gainera, erabakitzeko eskubidea printzipio da argitaratzeko euskal gatazka edo euskal gatazkaren jakitea edo neurtzea oso interesgarria, oso baliagarria izango litzateke hori aplikatzea erabakitzeko eskubidea edo galdetzea gizarteari. Ea zen nahi duen, ezta? Bai. Ahotsak mugimendua aipatu duzu, ahotsak mugimendua orain dela urte batzuk sortu zen, euskal arazoari bide emateko, irten bidea bilatzen saiatzeko, emakume sensibilitate ezberdinetako emakumeak elkartu zineten, eta urteetan lan egin zenuten. Atzo Arrasaten, ea irudia ikus dezakegun lankideok, Arrasaten Gema Zabaleta, eta zure ezkerretara dagoena, Ester Larrañaga da. Ester Larrañaga da, bai. Bai, bi sailburu ohi, bata sozialista eta bestea abertzalea. Abertzalea. Beraz, argazki horrek asko esan nahi du. Eta zure eskuinean dagoena, elastiko horiarekin nor da? Bai, Nekane San Miguel epailea. Eta oso interesgarria da niretzat bere presentzia ekitaldi honetan, bai. Azken finean epailea da. Beraz, argazki importantea da, ez? Bi sailburu ohi, Ester Larrañaga Ibarretxe lehendakariarekin sailburu izan zen, ingurugiro sailburu, Gema Zabaleta, lan sailburu, nolabait esateko Patxi Lopezen gobernuan, eta Nekane San Miguel magistratu epailea. Baina batez ere garrantzitsua da, o argazki horien garrantzitsua da niretzat, anistasuna, bai. Hori da euskal gizartea.
Euskal gizartea anitza da, orduan sensibilitate desberdinak osatzen du euskal gizartea. Ez da beharrezkoa eta niri ez zait gustatzen ideia hori, no? Erabakitzeko eskubideak muga jartzen du abertzalen eta besteen artean. Hori niretzat ez da egia. Ni mugen eta arrezien kontra nago, ni aniztasunaren alde nago, horrela da euskal gizartea, errealitatea horrela da, orduan hori eta horrela defendatzen dut erabakitzeko eskubidea. Zalantzari gabe, atzoko argazkia oso importantea da. Mezu bat esan nahi du horrek, nork ikusi beharko luke edo nork entzun beharko luke atzo 150.000 pertsonak emandako mezu hori. Bueno, nire mezua da hori, erabakitzeko eskubidea, lehenengo ideia ezkerreko printzipio da, printzipio politiko eta demokratikoa da, eta hori oso argi eta garbi esan zuen auzitegi konstituzionalak, orduan, eta printzipio politiko eta demokratikoa azken finean herritarren ahotsa reibindikatzea, aldarrikatzeko. Eta mezu hori entzungo du adibidez Partidu Sozialistak, Partidu Sozialistaren ejekutibak? Bueno, espero dut baietz, no? Azken finean askotan pentsatzen dugu alderdi sozialistak barruan, ze interesgarria izango litzateke argitaratzea, euskal gatazka argitaratzea, eta azken finean neurtzea gatazka. Eta neurtzea, azken finean ere bai, independentziaren asmoa. Oso osasuntsua da jakitea zein den Euskal Herrian independentziaren asmoa. Nor izango da, PSeko idazkari nagusi berria, edo PSOEkoa? Nork? Ez dakit, baina espero dut belaunaldi berri batekoa izango dela, no? Izango, izatea, hori da, no? Hori espero dut, no? Nik uste dut momentu hontan oso interesgarria dela, politika oroar eta alderdi sozialista ere bai, no? Ere bai, ez? Nik uste dut zuresnez berria izan beharko luketela, bai? Hori da, zureznez, nire pentsamendua hori. Orduan hori da iraultza alderdi sozialista, alderdi politikoa barruan. Gogoratu behar dugu, zureznezen alderdi sozialistak onartu zuen printzipioa edo eskubidea, erabakitzeko eskubidea edo autodeterminazioaren hain zuzeneren eskubidea. Zureznezen idazkari nagusia zen Felipe González, oso gaztea zen. Orduan, momentu hontan iraultza behar dugu alderdi sozialista. Bestela, nik uste dut, desagertzeko zorian egongo gara edo gure egoera oso zaila eta oso gogorra izango da. Beraz, iraultza behar da, aldaketa handia behar da. Badakizu kazetarioi izenen kontu hau zema gustatzen zaigun. Ez dakit Edu Madina, Karma Txakon, Susana Díaz, daukazu norbait favoritoen artean? Bueno, niretzat ez... Patxi López, aipatu izan da, PSOE-erako. Bueno, niretzat ez zaizkit hain importantea izenak, baizik eta ideiak eta joera eta ohiturak. Nire ustez, beharrezkoa da politika egiteko modua aldatzea. Eta aldatzea goitik bera.
Ideiak bai, berritu behar ditugu ideiak, baina berritu behar dugu batez ere modua politika egiteko. Hori da lehentasuna, eta hori da bilatu, errekuperatu behar dugu gardentasuna, garbitasuna, lehentasuna da militante guztiok bozkatzea idazkari nagusia, eta hori izango da, baina gero norberak alderdi politikoan erantzukizun bat egin behar du, orduan, adibidez, Andaluziako presidentea idazkari nagusia edo PSOEko idazkari nagusia nahi izan ez gero, orduan utziko behar du, utzi behar du gaurko kargua. Alegia, Andaluziako presidentzia, ez? Hori da. Zuk borroka egin behar duzu? Ez ni militantea naiz momentu honetan, nire ideiak mai gainean jarri nahi dut, baina hori bakarrik, bai. Parentesia, monarkia, republika, Partidu Sozialistaren jarrera? Bueno, Partidu Sozialistak orain jarri behar du dena mai gainean, bai? Orduan, gai hori ere bai. Eta pentsatu behar dugu serioan konstituzioaren aldaketa, baina konstituzioaren aldaketa ez makillaje egiteko, baina serioan eta aldaketa sakona. Eta nire ustez aldaketa honetan egin behar da ere estatu modelua eta monarkia ala republika ere bai. Baina ez orain gero, behin Felipe Seigarrena izendatu edo aldarrikatu ondoren. Bueno, momentu hontan hori ez da posible. Konstituzioa aldaketa, korrika egin eta bar, baina ez da hainbeste presa, baizik eta jakitea beharrezkoa dela. Aldaketa hori beharrezkoa dela. Politika utzita zaude, Gema Zabaleta? Bai, politika lehenengo mailan edo politika instituzionala, bai. Baina, pentsatzea eta parte hartzea gizartean beste modu bat politika egiteko da. Ez dizu penarik ematen, ze politikan zuke urte asko egin dituzu, zinegotzi modura, karguetan, sailburu izan zara, oso urte gogorrak izan ziren gainera, ez? Oso gorazpanago. Bai, egia da. Denetatik egin dut politikan, eta momentu honetan oso zaila eta oso gogorra zen politika egitea, baina beharrezkoa da ustea politika, eta bueltatzea zure ogibidera eta zure profesioan, hori oso osasuntsua da politika arloan egitea, eta adibide bat gizartearentzat, politika bizitza osoarentzat, niretzat ez. Orduan oso pozik nago bueltatzeko nire ogibidea, bizitza arrunta garatzea eta bizitzea, orduan, bai. Zein da zure ogibidea, berezkoa? Bueno, ni irakaslea naiz, orduan nire plaza instituto batean dago, Donostian, eta ni bukatuko dut nire bizitza profesionala hasi nintzen bezala, bai. Irakasle izan ez? Hori da. Gogorra izango da igual gaztekin konektatzea, ez? Bueno, uste dut politika askoz gogorragoa da, bai. Asko ikasi duzu politikan? Asko ikasi duzu? Asko ikasi dut, bai. Zer adibidez? Bueno, ikasi dut, ze gogorra da batzuetan defendatzea iritziak, mantentzea ideia propiak alderdi politikoan, baina gero gauzak onak ere bai, lagundu alduzu gauza asko jendearentzat, aldatu behar duzu gauzak, aldatu behar duzu politikak, eta hori oso interesgarria pentsatzea, batzuetan zaila da,
egitea, baina azken finean helburu lortzen baduzu oso pozik sentitzen. Eta zure bizitzan parentesi egin duzu Euskara berreskuratzeko edo erabat ikasteko, ez? Bai, ikasteko, bai. Eta pozik? Oso pozik nago euskara ikasten. Nik uste dut derrigorrezkoa da euskara jakitea heziketan sistema edo hezkuntza sisteman. Ikasleek merezi dute hori, orduan ni pentsatu nuen ideia hoberena izango litzateke euskara ikastea, euskara jakitea, euskara erabili, oraindik ikasten ari naiz, baina oso garrantzitsua da niretzat norberak bere mailan euskara erabili, bai? Eta bai, poza ematen dit, euskara hitz egitea. Eta guri ere poza ematen digu, zu elkarrizketatu alizateak, ez? Ez da egite lehen da biziko elkarrizketa izan den hau, edo bai, airean eta zuzenean eta tramparik gabe. Bai, hori da. Ez da egite beste zerbait esan nahi zenuen, edo zure pentsamentua ondo adierazi duzu hemen. Bai, gustora geratu zara, zure pentsamentua adierazita dago. Bai, oso gustura. Ba, Gema Zabaleta, benetan eskerrik asko. Bueno, zuri.